Monsieur Berdin. Egunon guztioi, bonjour à tous. Iturri izarretik edaten dut Urberria edaten. Idatzi zuen Joxan Artze poetak Mikelagoaren laguminak. Eta horretan aritu zen etengabe lagoa bera. Euskal musika tradizionalaren bidean, bide berritzaileak urratuz eta belaunaldien arteko lokarri lanak eginez. Gure musikaren historiaren ezinbesteko erreferentzia da Mikel Laboa. Eta bere ekarpena unibertsala da guztiz. Horregatik, Txepare Euskal Institutuak arrotasun handiz darama mundu. Poz handiz, dakarkigu gaur Bruselara Euskal Herriko Unibertsitateko Mikel Laboa katedralek ondutako erakusketa hau. Eta bihotzez, eskertu nahi diogu ekarpena katedrari, gaur gurekin egoterik izan ez badu ere, Juan Cruz Higuera biderik bereziki.